Aurkezten dugu Mintxokaren aurtengo edizioa, 5. edizioa dena, Herriaren Museoan egingo duguna, ostegun honetan, azaroak 6an, 7:00. Eta beti bezala Mintxokan dago gai nagusi bat, eta aurtengo gaia musika izango da. Guk Portugaleteko udaleko euskara zerbitzutik beti saiatzen gara bilatzen jarduera ezberdinak herritarrak bultzatzeko euskal kultura eta euskara erabiltzera, eta horietako bat da Mintxoka. Erlasatu batean ezagutzeko adituak etorriko dira, 4 pertsona, 4 famatuak etorriko dira, eta jarduera honekin ezagutuko dugu gehiago zer egiten duten, eta izango dugu aukera gero etorkizunean, kasu honetan euskal musika gehiago ezagutzeko eta gehiago erabiltzeko, eta horrekin batera euskara gehiago mintzatzeko. Decía que presentamos este jueves a las 7 en Rialia la 5ª edición de Mintxoka con el tema central de la música, como una actividad de forma relajada y de forma tranquila para promocionar la cultura vasca y el euskera dentro de la villa, con cuatro famosos que vendrán a contarnos un poquito sus vivencias y sus experiencias en torno a la música. Eta aurten nortzuk izango dira aditu famatu horiek? Etorriko dira Zuriñe Hidalgo, da aurkezlea eta esian ahots nagusia izan zena. Gero etorriko da Jon Alonso, pizkat belaunaldi berriko sustatzailea edo, musikari gazte bat, ETV-ko hainbat programetan parte hartu duena, stand-up programean eta guasan programan, telesailan, Eta gero etorriko da baita Afrika Bibang, da Getxokoa, eta da euskal munduan, euskal musika munduan, referentea musika beltzarena. Bera da Ginea Ekuatorial, bere erroak datoz Ginea Ekuatorialetik, eta bada referentea soul, reggae eta jazz munduan hemen Euskal Herrian. Eta azkena izango da Joseina Etxebarria, da musikaren dibulgazailea eta animador kultural baita, eta parte hartu du irratian eta telebistan hainbat programetan. Helburua zera da, edo Mintxokaren ezaugarri nagusia da eztabaida lasaia sortzea, ezta? Hori da, berak etorriko dira, 15 minutuko itxalditxo bat edo berbalditxo bat egitera, baina da dinamiko orduan edozein momentutan, norbaitek parte hartu nahi badu, haiek ez dute izango inolako programari, are gehiago egongo dira ziurazki eskertuta, eta dena dago ambientatuta, egiteko Mintxoka era erlasatu eta erosoan, eta ez da egongo inolako presiorik, giroa argiak eta hori egongo da pentsatuta, erosoa sentitzeko eta denbora ona pasatzeko helburuarekin. Eta Mintxokan parte hartzeko izena aurretik eman behar da? Hori da, plazak mugatuak dira, Herrialea Museoan daukagu aforo zehatz bat, eta orduan norbaitek parte hartu nahi badu, euskara@portugalete.org helbidera bidali behar du mezu bat, esateko zenbat gonbidapen nahi duen. Dena den, norbaitek ezin badu parte hartu, Mintxoka pasata gero, mintxoka.com webgunean jarriko dira eduki guztiak, jendea edozein momentutan berbaldi horiek entzuteko prest izateko.